aste artean faltzesko garraiolari bat hiltzan horpiti asinguruan, edo muri elkuen den, eta bueno, elkartu gara sindikatuak, batetik bera omentzeko eta gogoratzeko garraiolari hori, eta bestetik bueno, salatzeko gertaera hauek, istripu hauek, gure ustez garraioan diren baldintza kaskarren ondorio direla ez. Zazpigarren garraiolaria dela, hildena errepidean, azkenean bat ezbestekoa da, hilero garraiolari bat hiltzen dela, eta hori benetan latza da ez. Hiltzen garraiolari honek 56 urte zituela ez. Garraioa gero eta zaharragoa da, estabil gazterik, eta hori da, lehen aipatu dudan baldintza kaskarren ondorio ez. Baldintza onik ez dagoenez, gazteak ez dirazten, ez dago releborik. Garraiolari gehienak, ja 60 urtetik gertu daude, jubilatzear daude, eta bueno, garbi dago, zenbat eta zaharragoa izan pertsona, atxeden hartzeko zailtasun gehiago ditu, bihotzeko arazoak ere gehiago izaten dira dinoietan, eta bueno, horregatik aspalditik, gure eskaera historikoa da, garraiolariena, edo hiru sindikatuarena, 60 urtekin, erretiratzeko aukera izan dezatela garraiolariek, ez? Administrazioak azken urtetan ez du ezer egin baldintza makurroie kontrolatzeko eta baldintza txarroie kontrolatzeko, ze konbeni izan zaio garraio merkea, segurazki ekonomia aktibatzeko edo martxan jartzeko. Iaz greba bat ere egin behar izan zen, egoera zelako insostenibilea, ez? Azkenean gasoilaren prezioa igo zen, gastuak gora doaz eta garraiolarien tarifak eta soldatak ez dira egotzen. Egia esan, ez baldin badago erreleborik eta ez baldin badago gazteri sektorean, garbi da, baldintza txarra daudelako dela. Ez dela ez da ulertzen, beste langabezia tasak hain altuak izan da, inor ez nahi izatean sektore honetan lan egitea. Thank you.